Gizon jakintxuek esaten dute liburuetan, letua gure guraso Noedontxuak asmatu zula, ardua indarra badu sartu ezkero ugari xamar, barrua eskandalua ateratzeko lagun hori da bapua. Gizon batzuek isilak dira, ardua edan artian, ondorenean hasitzen dira, danak izketan batian. Utxalitzake esan ezkero kontu guztiak bakian, baina batzutan aditzen dira itzakar batzuk tartian. Gizonak enrez moskortutzeko kondizio bat behar du, basua ardoz ondo betia sarritan eskuan hartu, sabel putzura askotan ustu eta ipuizarrak kontatu, barru berdintzen dijoan eran, ardua berriz gozatu. Modu askotan ditu arduak azaltzen sentimenduak, asko edan da ondorenean ez dira lehenak otuak, zabarkeria ugari eta haren ondoren ekuak, apostulanak, desafioak, desditzak eta bertsuak. Dirua franko ematen dio ardo neurrik gabeari, etxian berriz pena handia Andrea edo amari, bilurrez daude noiz azalduko gizon tabernari. Hori ekartzen baitu kaxo haientzat ondoren txarra ugari. Honen guraso Andre umiak penatan daude egitan, haurtxoa berriz galdezka dabil, amatxok zer du begitan. Apariari kontu eginaz barrendikan herrietan, gizon moskorra etorri zaio goizeko ordu bietan. Atia jota balantzan sartu sukaldiaren ertzera, ume gaxuak jaikitzen dira aita zakarran otxera. Oso goizago etorri zaigu umore txarrez etxera, eta borrero zarraren gisa hijo ama jotzera. Horra hor sortzi bertxotan jarri, moskorran pasa dizua, arduarekin kontu zibili eta ez edan nahikua. Janan tartian ardon pixkat oso gaizki ez dijua, baina inundik alba dezute utzi baso erdikua. Janan tartian ardon pixkat oso gaizki ez dijua, baina inundik alba dezute utzi baso erdikua.